arratsaldeon. Izaskun zer, gaur herri kirolak? Arratsaldeon, Maiane Xabier eta ikusentzule guztiok. Hala da bai, Gernikatik agurtzen zaituztet, Gernika crossfitetik gain zuzen ere. Baina gaur ez dugu crossfitek egingo, ikusten ari zareten bezala, herri kirolak egingo ditugu, trontzan arituko gara, eta nire ezkerren erakutsiko dizuet, harriak jasotzen ere, ibiliko garela badakizuenik eskarmentu pixkat badaukadala, baina kasu honetan enaiz ni izango harriak jasotzen ibiliko dena. Sustabiz Fundazioari buruz hitz egingo dugu Urdaibaiko herrietan, herri kirolak pelota eta arrauna sustatzeaz arduratzen den elkartea dugu eta zuzendariak, profesionalak, kirolariak, herri kirolariak denetatik izango dugu gaur, berriz paso ematen diguzuenean. Zora garri, Izaskun, zora garri ni desiatzen nago. Herri kirolak eta arrauna ze polita, Ea trontzan hori moldatzen den. Izaskun, arratsaldeon, Sutabiz elkarteko egin zaude, zertan ikosiko zaitu trontzan, gurdi, hori, gurdiak eta edo pixu. Baina ez da Izaskun, uste nuen Izaskun zela, ene. Izaskun, arratsaldeon, Maiane Xabier eta horrezaudeten guzti hori. Orgaiokoan ikusi dugu CrossFit Gernikako zuzendari eta monitorea den Jon ikusten duzuen bezala. Ea beste saiakera bat egin alduen, azkena, badakigu 130 kilo inguru dituela gurdiak, eta izatez, bueltak emotea izateke helburua, baina ikusten duzuen bezala, leku askorik ez dago. Egia esan, mesedea egiten ari da, berak klasea ematen beharko lukeen izan, oi ama, zapalduko nau, Jon, eskerrik asko, gurekin izatearren, benetan, guazen joan lasai klasea matera baduelako bere crossfit klasea orain, baina beste kirol batzuk eta pertsona batzuk ezagutuko ditugu, tartean Joseba Sustabizeko zuzendaria, arratsaldeon. Opa, arrastion. Zer modu? Ondo, hemen, martxan. Martxan bai. Konta iguzu, zertan atzan Sustabiz Fundazioa? Fundazioan helburu nagusie, herri kirolak, arraun eta euskal pilota sustatutean datza, eta, gaur hemen ikusten duzuen moduen, lehen proiektuen ardatz modure, hemen gabiz herri kirol zentro honetan. Okerrezpanago, herri kirolak, arrauna eta pilota ari zarete Urdaibaiko herrietako inguruan sustatzen? Bai, lehenengo proiektu hortik bidiratuko da, Urdaibaiko gehi udalerritan zehar, 3 kilolan bitartez, herritatik bueltak gabilten eta herri bakotxeko txoko guztiek topagaleku sozial bilakatutea, inguruko gazte eta umeak azbatera. Jardunaldiak antolatzen dituzue, okerrazpanago, eta gainera goi mailako gonbidatuak izaiten dituzue, Lur Errekondo, Karmele Gisasola, Paulo Azpiazu bera ere hemen izan dugu. Ze moduzko harrera izaten ari da? Ona, hori zintzen zentroako lehenengo ekitaldie programa gobindune, pasadan apilaren 22, bertan hori zoko esan duzen kirolarik egon ziren, Karmele Gisasola Bizkaitarra beba, Inar Rusunogaz batera, zentroako entrenatzaileagaz, 39 parte hartzaile egon ziren, eta posik, jente askogaz, guzture. Diegu, ea trontzan dabiltzen egi, ea pozik dauden. Ezkerrik asko, Joseba. Edurne, bukatzen harrapatzen zaitugu, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer modu? Oso ondo. Lehenengo esperientzia okerrazpanago? Bai, Holanda. Eta ze moduz, lehenengo esperientzia bezala? Gogortzue, baina ondo, pozik. Zaila dirudi, Bai, apurbet. Lehenengo probak eta honen ostean animatuko zara gehiago egitera? Bai, segurazki, baietz. Ze berra den emakumeak herri kiroletan ikustea guazen orain harri jasotzaileekin, ze okerrazpanago, Iker hemen dago gure zain, arratsaldeon. Arratsaldeon. Txaleko elegantearekin, baina harria non dago? Harria lurrean eta gola txatu behar da. Bai. Zenbat altxaldi egin dituzu da, edo zenbatetan probatu duzu? Gabiz, oin irunaka gabiz tiretzen, da gero aldaketa egiten dugu. Eta, nire 3. klasea izango litzateke horkoa. Hemen Sustabizen bidez animatu zinen? Bai. Ni crossfitetik nator, eta, aprobetxatuta hain gertu tailerrak eta klasak eta emoteko aukera, emoteko eskuela, bai, zagaitik ez probatu, ez? Badu zer ikusia crossfitarekin, ez da, herri kirolak pixka bat? Bai, badeko zer ikusia, eta gero konturatzen zara, gehiago dela teknika, injarra baino, eta hor asko ikasten da. Teknikarekin utziko zaitugu, ez dakit, ane gurekin hitz egitekotan dagoen, justu harria harrapatzen ez, jasotzen harrapatzen dugu, ane, arratsaldeon. Api, arratsaldeon. Izugarria zenbat emakume ari diren harri jasotzen munduan eta herri kirol munduan animatzen? Bai, gero eta gehiago egiz esan da. Bai, lehenengo aldia da zuretzat. Bai, niretzat bai. Eta, ze sentsazio zen modu? Oso ondo, entrenadora edarra, harri jebe asko laguntzen dugu horrek. Zaila da? Ez, laguntza hona badeko zuen eta izten basaren laguntzen, ondo doa gozio. Eta bukatzen joateko, nik uste Inarreri kaso pixkat egingo dugu, Inar neskak eta animatzen ari dira pixka bat?
Arratsalde hon. Arratsalde hon, neskak animatzen ari dira. Bai, azken aldixen emoten da benez crossfitan ingurutik eta jente pilo bat hasi da animatzen, eta bai ikusten da nesken movimiento berezi bat dauela. Ikusiko zaitugu entrenatzaile lanetan, ze bukatzeko zerbait ikusgarria, erakutsi nahi duzuen Maialen Xabier eta ikusentzule guztien, niri gehien gustatu zaidana pertsonalki, hemen dagoenako, bingen izugarria egiten ari dena, zenbat metro igotzen da, nolatan jaisten den, zeren besteko saltoa ematen duen, eta bingen gurekin berba pare bat hitz egiteko moduan zaude, edo, bai, ene bada, kontuz, Ni neu enaiz animatuko momentuz, baina izu, unaiekin hitz egiten ari naiz, unai zuzendaria, eta igo dute, altxatu dute harri bat, baina bingenekin hitz egitea gustatuko litzaidake, ze honek bere zailtasunare izango du. Bai, badeko, hemen azkenien ordu esartu medie, eta teknik ikesteko, ez da besterik entrenamentu da sekretu bakarra. Bai, ematen du, mina hartu behar duzula hortik hain goitik lurra jotzen duzun momentuan. Bai, horretarako dago azkenien fardoan kontrapisue, gure pisue hori kontraitzeko, eta hola nik ikutzen dute momentuen lurre, ja nirin jer guztizikaz, gora altzetako. Beraz, kontrolatuta daukazu dana. Bai, azkenien honegaz ondala 10 urtaz eginen, eta gitzike ikesi dugu. Gogoratuko dugu, asteburu honetan, erakustaldia edo jardunaldia duzuela, ez da? Bai, azkenien zentroa ondala gitzi zabaldu dugu, orduen tailerrak hasi gara jentieri hurbiltzeko tolanik, eta ingo aztien 14 indekogu, hau fardo altzetan eta fardo botateko tailerra. Nik ere egin dezaket, nik uste... Bai, mundu guztizentzako dau zabalik. Ez zaite ezer gertatuko? Ez. Hemen ezoa hasiko gara, igual ez dugu lanik hain beste altzeko danan artien, baina ezoa teknika apur bat erakutsi eta hurbildu arazi jentie. Eskerrik asko, zuei, guri ona urbiztarazteagatik eta hemen utziko zaitugu. Apartatuko naiz, Bazpare, begia. Bai, Bazparea, gainera etorriko zaidan fardoa. Hemendik agurtuko zaituzet, Maialen Xabier eta ikusentzule guztiok. Ez, Xabi, ez dut probatuko, bestela gure zuzendariari atake txiki bat emango dio. Begira ze outfitekin etorren naizen, Bestela zakuaren lekua. Nik uste enagoela presolandik herrikirolak egiteko. Bai, hortez. Zako gorrian eserita gora eta bera. Bueno, Izaskun Moiano, eskerrik asko oso polita, Aitu ez da txarra izango. Oso polita, Gernikatik kontatu diguzuna, eskerrik asko,